Irungo lehen aduana 1851 eraiki zen, San Juan plazan. Aduana bulego publiko bat da. Orokorrean, kostaldean eta mugetan ezarrita dagoena. Han, tarifen menpe dauden salgaien joan-etorria kontrolatzen da. Eta zor dituzte betebeharrak kobratzen dira. Baina aduanen aurretik aduana zergak kobratzeko beste modua zeuden. Erdi Aroan, portu lehor bat ezarri zen Irunen. Han, itsasora sartu eta ateratzen ziren merkantzien balioari zegokion 10 edo aduana zerga kobratzen zen. Oiaso hiriak oso kokapen estrategikoa zeukan, eskualde aberatsa zuelako baliabideen aldetik. 15. mendean erreginek Irungo zaka-zaikatetza sortu zuten, kontrabandoko epailetza. Behobiako pasabidetik ateratzen zen guztia zaintzen zuen, eta debekatutako salgaiak, urrea, zilarra, zaldiak eta haragia konfiskatzen zituen. Kontrabandua ugaria zenez, gipuzkoarrak aduana ezartzea erabaki zuten, zaka-zaikatetza desagertuz. Aduana eraikina, Bidasoaren ertzean kokatuta, desagertutako Behobia zubi zaharraren albo batean dago. Pertsonen eta salgaien igarobide izan zen 1969 urtera arte. 1949tik 1953ra eraikina. Gaur egun bere aduana funtzionaltasuna desagertu da, eta udalak eraikina berreskuratu du auzoko adinekoen topagunea bihurtzeko. Irun probintziako lehen industrializaziotik kanpo geratu zen 1874ko aduana ordenantza mugatik 10 kilometro baino gutxiragora lantegiak ezartzea debekatu zuelako. Neurri murriztaile hauek pixkanaka lasaitu baziren ere 1932tik aurrera Irungo benetako garapen industriala hasiko zen ordenantzaren 298. artikulua kendu zenean. La Palmera, portzelanari osoa eta beste lantegiak irekitzea ahalbidetuz. 1882an aduanako eraikin nagusia eraikitzen hasi ziren, izen bereko kalean tren geltokiaren ondoan. Ezaugarri arkitektoniko euskal-frantsesak zeuzkan. Beheko solairuan aduanaren ofizinak eta biltegiak biltzen zituen, eta lehenengo solairuan etxebizitzak zeuden. Aduanak Irungo ekonomian nik uste dut kizula eragin garrantzitsua, zeratik, aduana berak behar duelako infrastruktura bat, inbertsio bat, ematen diolako Iruneri kokatzen duelako mapan eta garrantzia, bertatik pasatzen dira karga ezberdinak Irunen gera daitezkenak eta horrek ere Irungo ekonomia nolabait sustatuko zuen garai batean, eta nik uste dut nolabait garai batean Irunen hazkuntzaren motorea aduana izan zela. Gerra Zibilaren ostean, lehen urteetan, berehala aduanako eraikina erabili zen kontzentrazio esparru bat bezala errepresiatu politikoen aurka. Gerra Zibiletik ihesi Frantziara pasa zen jendea, gerora saiatu zenean Gerra Zibila bukatuta Euskal Herrira, Gipuzkoara itzultzen, asko eta asko geratu zituzten zubi internazionalean, eta sartu egiten zutena zen, nolabait Guardia Zibilek edo mugako kontrola eramaten zutenek pertsona hauek hartu eta sartzen zituzten aduanako eraikinean eraiki zuten kontzentrazio esparru txiki batean, zeudela barrakoi batzuk, hor zeuden preso, eta nolabait hortikan irteteko lortu behar zuten alkateren baten edo garaiko kargu politiko garrantzitsuren baten hobespena, eta igual horrela irten zitezken edo bestela beste kontzentrazio esparru batzutara bideratu zituzten. 1993an, Europar Batasuneko edozein herrialdetatik etorritako merkantziek muga zergak izateari utzi zioten. Horrek aduanen lan-karga jaistea eragin zuen, horietako asko desagertu arte. 1992an Irungo mugan zeuden 107 aduana agentzietatik gaur egun bakarrik 30 daude. 2023ko maiatzean, aduana zaharra berreraikitzeko proiektua onartu zen. Haren helburua, trenbidearen sektoreko hiri espazioak berritzea da.